Bueno, Angel, kalian dago ja zure liburua, Milioitik mundura, ume denporetako bizipenak. Azaldu guzu pixkat, ze aurkituko dugun liburu honetan, ero ze sartu nahi izan dezu bertan? Bai, zu inozun moduan, datorren Barisekoan, hilaren 31an, iluntzeko 8etan daukat liburu honen aurkezpena Berritxuko kulturetxean. Da, hor bat, Labairuk atera duenez, Labairuk BBK-ekin eta Bizkaiko diputazioarekin daukan fundazio horretan ohitura daukate ateratzen diren liburuak herriren batekin zerikusirik eduki ezkero herri horretan aurkezpena egitekoa. Orduan, kasu honetan, ni neu jaiotzez berriatu aldekoa nahi zenez, hemen jasotzen diren gertaerak, pasadisuak, istorioak, baserriko laneko kontuak eta guzti horiek han bertan Berritxuko milioi auzoan gertatzen direnez, hortik milioitik mundura, hori dator titulua. Da, nundaka Angel, pixkat liburuak sorrera, ero pixkat abia puntua liburu hori idaztera animatzeko, nunda? Bueno, 2 puntutatik abiatu gaintezke. Bat da, jubilatu nintzenean, dala urte eta piku, errege egunean, datoz 2 urte, 2007ko errege egunean, 75 urte bete nituenean jubilatu nintzen, eta gero nik neuk ez nuen ere burua geldi ikusten. Eta goizien hobetik jaiki, beti goten dira zeregintxuak egin. Aparte, lehengo paperzarrak aurkitzen nituen. Gauza batzuk, nik aldian eramatzen historioak ziren, ondo gogoan nituenak, beste batzuk erdia astuta ere bai, eta historio eta kontuen artean, gauza asko, memoriak, gauza asko ekartzen ditu bari da, zeu bakartadean zaudenean, da alaxe, urten zuten gauza asko, umetako kontu asko. Eta, orduan, idazten ari nintzala, lagun batzuei, luzatu ere egin nien, begira, umetako kontuak eta hau eta bestia eta batzuk aholko batzuk eman zizkidaten, beste batzuk gotzon garateri berari eman nion da, ondo idazten duzu, ala esan ziren, eta idatzi behar zen duk eta bestia eta berdin Xabier Amurizak eta besteren batzuk eta beste lagun batzuk ebe bai, eta orduan, agindu bat, agintzari bat egin nion semeari, berak esan zidanean, San Juan, bezperan eskontzen dauk, bai, ordurako ikusikoek honek umetako historio guztiok eta eskura emango dizkiet. Da alaxe, eskondu zanien, eskerrak berak epe muga jarretxa zeuka, bestela nioain igual bukatu da egon nintzen, baina muga jarretxa zeukaten semeak eta oin erraina dudanak, eta orduan San Juan bezperako amaitxutaz, eta alaxe, liburuaren bukaeran ala dago datatuta 2007ko kainaren 21an, orduantxe botan nuen azken lerroa, orduantxe egin nuen. Eta gero, liburu hori esku batera iritsi, liburuska edo, nik lagunei bialdutako zertxo hiepa iritsi ziren beste esku batzutera ere. Da horien artean, nik elkarrekin, 20 urtean Elgebarko euskara mintegiekin batera testu gintzen ibilitza gero, harremanan neukan batzukin, Horma Zabalekin eta Xabier Mendiguren Elizegikin, da horiekin. Haien gana ere heldu zen liburua eta esan zidaten, hau zergaitik ez duk jarraitzen aurrera, ez gorde, disko gogorrian ez gorde atara gabe. Orduan, nahi neuk jartzea kontaktuan Labairukoekin da, ez Labairuko batzuk ezautzen ditu nik, eta holaxe pentsan nuen, besterik gabe joan egingo naiz eta Labairukoi eman nien, nire esku eskribu edo, hobeto esateko
ordenadore eskribu hori eman nien da argazki batzuk ornituta eta bar, semeari eman nion antzera. Eta horiek begiratu eta esan ziren, interesatzen zaigu. Baina hemen txatal batzu dituzu, zeuk umetan bizi zendun euskera horretan jarriak, hango mileiko euskeran, horiek kurtzibaz datoz. Zergatik ez duzu dana, zeuk bizi zendun euskera horretan idazten. Da horrela, ez eta jola ondo ikusten dut, ondo dago. Orduan, gitxukora beran neuke hori ez zitzaidan bat ere kostatu umetako euskera horretan. Hala ere badaude kurtzibaz jarritxa, fonetismoak eta duden lekuan, horiek kurtzibaz daude, baina oro har, elkarrizketako gauza batzuk kurtzibaz dela ditut, baina bestela kontakizuna neuk bizi duden euskera horretan, labairuk nahi zuen moldeetara plegatu nintzen, da gainera nuen ikusten liburu mota honetarako arazori zegoenik, ze izan ere liburu honek biltzen dituen gauzak ez dira normatiboek, dira esperientzia gehiago. Esperientziak eta historiak. Historia batzuk banituen jasota etxean entzun da, askotan entzun dugu, zego familia bat handia izan gara, egia esan, familia asko. Guztira, mazazpi anai arreba, lehenengo eskontzako 3 eta gero hil zan amaren aiztekin eskondu zan aita eta beste gainontzekoak, beste 14. Gero bizirik umetan 2 hil ziran, da gero beste batzuk behil dira eta momentu honetan 11 bizi gara, baina familia handia da, orduan beti atatzen ziren kontuak eta entxinako soldautzako kontuak eta anaia atzerrian egon zaneko kontuak eta handik bihaldutako bertsuak eta banauka badago hor komponente bat historikoa, nolabait esateko etxean entzuten dituena. Da arreba bateko batez ere memoria oso ona eta danon artean osatuta hortxe geunkadia bertsuak. Anaiak adibidez Frantziatik iparraldera alde egin eta gero kanpo de konzentrazioen kurruzen egon ondoren Alemanian lanian egon eta handik bialtze zituen bertso batzuk hementxe sartu ditut liburuan, beste anaia batek soldautzatik ferroletik bialdutako bertsoak bai, marinatik egin zuen arek, eta beste anaia batzuk marinatik egin zuten, da alde historikoa hortxe dago. Badago gero anaia Frantzian zan artean nola etorri zan bat etxera diru eskean nahiak eskatu ziola eta bako maltzur bat agertu zala eta alako kontuak agertzen dira. Agertzen da baita ere nola Italiako gerra denporan, ni jaio baino lehentxoago baserrian gau bat italiar fascisten konpainia batek lo egin zuela, fletxa negra horiek nola egin zuten gurian gau bat eta algo kontu dape kontatzen zituzten gurian da hori edanak hementxe harin pixkat txiste eta gertaera eta pasaidesun inguruan sartuta dago alderdi historikoa. Gero milioiko frontea jauzi zanean, da gauza horiek ero gauzak zelan joan ziren, da guzti hori. Eta gero bigarren parte historikoa hau bai autobiografikoa erabat, eta pixkat eskolako esperientzia nik neuk 12 urtera arte, 6 urtetik 12 arte, 6 urtetan milioiko eskolan zer ikasi, nola, bandera, Espainiako bandera, himnoa kantatzea, besteari frankismoan ondorengo gogor horiek, pixkat euro patriotiko horiek nola bizi izan dituen, ez bakarrik eskolan, baita ere kanpamentura, falangeko kanpamentura eraben gintuzten, eta han egindako 2 udako saioak, han zerra esaten ziguten, eta guzti hori alde historikoa da nola baita esateko. Eta gero, bada, beste alde bat interesgarria nire ustez, da balio etnografikoa daukana, da baserriko lanak, ganaduak, oiloak, hartolanak, garilanak, zagarlanak, basoan egiten janitxun lanak, danak gertaera grazioso anedotiko baten inguruan bilduta, pixkat saiatu naiz harin edo txispapur batekin biltzen.